Hauek dira munduan dabiltzan animalia espezierik zaharrenetako batzuk, planetako biztanlerik antzinakoenen topa. Milioika eta milioika urteko bidaia luzea egin dute denboran, eta hemen segitzen dute oraindik. Animalia artean ibiliko gara gaur, espezien kontserbazioa izango dugu hizpide. Ikusi duzuen bezala batzuk oso aspaldikoak dira, fosil biziak. Beste batzuk ordea ez dute horren besteko zorterik izan, bidean galdu edo gelditu dira. Bueno, ez da zorte kontua. Animalia espezie hauek izan ziren inoiz, baina ez dira gehiago izango. Eta gehienetan gizakia izan da espezie jakin bat desagertzea ekarri duena. Adibideak asko. Karibeko itsas txakur fraidea eta dodoa gehiegizko eizagatik desagertu ziren, Karolinako usua bezala. Jantxe ibaiko izurdea arrantzagatik eta kutsaduragatik. Ipar Amerikako bisontea justu-justu salbatu zen. 50 milioi akabatu zituen gizakiak 19. mendean. 1905ean 800 ale baino ez ziren gelditzen libre. Arazoaren parte gara, tira, arazoa guk sortu dugu. Irtenbidearen parte izango algara. Has gaitezen. Aitziber Sarobe egiguren biologoa etorkizuneko irakasleen irakaslea da Mondragon Unibertsitatean. Urte luzez aritu da natur kontserbazionismoaren aldeko mugimenduetan. Esperientzia horrek eta bere ibilbide profesionalak pertsona egokia egiten du bioaniztasunaz eta espezien iraupenaz galdetzeko eta hausnartzeko. Doktorea baita biologian, ekologian espezializatutako biologoa. Eta ekologista ere bada. Bere sanetan, inoiz baino beharrezkoagoa delako ekologista izatea. Kaixo, Aitziber. Kaixo. Bueno, fuerte, hasiko dugu elkarrizketa. Batetik amarrera, gertuen ditugun ekosistemen kontserbazio egoerari, ze nota jarriko zenioke? Ba, ez geha boste izten. Wow, ez da probatu ere? Ez, eta ez da nik esatetelako, Eusko Jaularitzak iteitu aldian ingurumen, bueno, do biodibertsitatearen egoerari buruzko azterketak, eta beraien emaitzak dira, lehorreko gure habitat guztiak, egoera txarrean edo betu beharraan daudela. Emaitza hori da. Txarra, ez da? Txarra. Ondo hasi gara, hortaz. Tira, denok dakigun horren errua den, ez da? Gurea. Bueno, errua... Errua hitz potoloa denez, erantzunkizunez hitz egingo dugu eta bai. Hobeto. Bai, hor dudai gabe, aspaldidanik eraldatu ditugu gure ingurune natural guztiak, gure beharretara moldatu ditugu eta horrek eragin du badaukaguna. Berezkoak diren edo berezkoak naturalak lirateken eremuak daudela guztiz eraldatuak eta basabizitza ere horren ondorio bat izan dela. Beraz, bai, erantzunkizuna egoera honena gurea da. Gurea da, ez da. Gaurko saioaren asmoa da, pixka bat aurrera begiratzera, ez da. Gure esku dago salbazioa edo ekosistemen etorkizuna, esango dugu. Salbazio hitza ere potoloa da. Hori ere, nik salbazio zenuke hitz egingo, baina egia da gure esku dagoela egoera hau hobetzea. Hau da, hitz egiten baldin badugu ekosistema naturalez, lehen eratzea edo eta naturalizatzea orain dauden baino gehiago. Horien batean... Eta hori guk egin dezakegu. Egin dezakegu, gure esku dago, baina ez egingo dugunarengatik. Hainbeste, baizik, egiteari utziko diogunarengatik. Hau da, naturak berak ez du gure beharrik, bere bideari eusteko edo prozesu naturaletara bueltatzeko. Arazoaren parte gara, baina irtenbidearen parte ere bai.
esan daiteke. Bai, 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 parte ere, bai, ezinbestean, gaur-gaurko zaitortzen dugulako gizakia dela krisi ekologiko globalaren erantzule nagusienetarikoa, beraz, bai. Artzarreari jarraika etorri gara erronkarira. Hau da gaurko plana. Bistan gora eguko gara, zaintza kamera bat ikustera. Erreminta hori nola erabiltzen dugun erakutsuko dizuegu. Luego vamos a mirar unos un par de pasos. Gero, pasabide pare bat begiratuko ditugu, ea hileren bat jaso dezakegun, analisi genetikorako. Intentaremos hablar, localizamos al... Eta gero, ganaduzalearen gana joango gara. Gaua nola pasaduen galdetuko diogu, ea nola dagoen ganadua mendian. En el puerto arriba. Zaila izango da hartzen bat ikustea, baina badakigu hor dagoela. Udako gertakariek gogorarazi digute hartza bailar hauetan bizi dela, ekosistema honen parte dela, edo gutxienez izan dela historikoki. Mila bederatzireun da hogeita mabosgarren urtean, 200 inguru ziren Pirinioetako hartzak. 80ko hamarkadaren hasieran, 20 eskas gelditzen ziren, eta 1986an behea jo zuen populazioak, ia desagertzeraino. Lauar eta eme bakar bat gelditzen ziren mendikate osoan. Urte horretan txeasi zen kontrako joera, espezia berreskuratzeko intentzioarekin Esloveniatik ekarritako hartzak kaskatzen hasi ziren Frantzian, eta espezieak arnasa hartu zuen. Baina egoera larria da oraindik. Administratiboki Iberiar penintzulan desagertzeko arriskuan dago hartzarrea. Nafarroako katalogoan ere alaxe dago jasota, eta Europan berriz interes handiko espeziea da. Hori kudeaketara eramanda bi alderditan gauzatzen da. Alde batetik, jarraipena egiteko talde bat dugu, frantses, aragoiar eta katalanekin. Eta bestetik, ugaritzen ari den espezie horren eta abeltzaintza estentsiboaren arteko elkarbizitza kudeatzen dugu. Izan ere, abeltzaintzak garrantzi handia du ez bakarrik ikuspegi sozial eta ekonomikotik, baita biodibertsitatearen kontserbazioagatik ere. Espezie bat, edozein espezie babesteko, ezagutu egin behar da haren egoera, eta hori basozainen lana da. Zaintza kamera bat da hau, alegia parean pasatzen dena iruditan jasotzen duen kamera berezi bat. Animalien pasabideetan jarrita oso erabilgarria da hartzaren presentzia baieztatzeko. Harrapatuko altzuen hartzik azken egunotan. No. Ez, baina badugu azeri bat. Eta basurde pare bat ere bai. Artzarrearen populazioa 110 inguru handitzen ari da urtean. Zaila da zifra zehatzak lortzea. Uda honetan erronkarin ikusitako aleak, Nafarroan, Biarnon eta Aragoin ibiltzen dira libre. Artzek ez dute mugarik ezagutzen. No lo podemos decir con seguridad. Ezin dugu esan ziur inguru horretan zenbat hartz dagoen, ezin delako erabat monitorizatu kopurua. 80 izango dira, eta Pirinioetan orotara 80 eta 85 artean. Hablando entre 80 y 85. Vamos a mirar ahí a ver qué tal. Hortaz, kopuru zehatza jakitea zaila da, baina genetikan oinarritzen diren teknikak erabiliz, gutxi gora beherako ale kopuru bat lortu daiteke behintzat. Material genetikoa lortzeko, ustez hartza ibili den tokiak aztertzen dituzte. Gorozkiak eta ileak bilatzen dira. Gurea aleginak, orain bai, saria izan du. La obtención de muestras de pelo. Ilea jasotzeren helburua da aleak banan-banan genetikoki identifikatzea. Erronkarin dabiltzan hartzak bata bestetik bereizteko. Hori zaintza kamerak bakarrik erabilita egitea zaila da. Artzarrea beraz, Nafarroako Pirinioetako ekosistemaren parte izan da, eta da, gizakiare ekosistema horren parte alda. Sin ninguna duda.
Sí, sí, sí. Dudarik ez. Estentsiboan lan egiten duen abeltzaina, hori argi utzi behar da, funtsezkoa da ezagutzen ditugun Europako agrosistema guztietan. Praktikamente en casi todos los agrosistemas de la Europa que conocemos. Puzlearen pieza hori zaintzeko, Nafarroako gobernuak abeltzainei laguntzeko hainbat neurri ezarri ditu. Langileak kontratatzeko edo mastin arrazako txakurrak erosteko, diru laguntzak ematen ditu adibidez. Beste batzuk teknologikoagoak dira. Juan Ramon Sanz egunean bi aldiz igotzen da mendira ganadua zaintzera. Muy buenas, ¿qué pasa, Juan Ramon? Besteak beste, artaldea itxitura batean sartzen du gauean. Inguruan argi keinukariak pizten ditu hartza uxatzeko, eta hesi elektriko bat dauka buelta osoan. GPS sistema bat ere badu ardi batzuetan instalatuta, artaldearen kokapena etengabe kontrolatzeko. Normala ez den mugimenduren bat sumatzen badu artaldean, hartza inguruan dabilelako izan daiteke. Neurri horiei guztiei esker ez du oraingoz erasorik jasan. Nafarroako Pirinioetan 46 eraso izan dira azken 6 urteetan. Baina artzainak aparteko ahalegina egin behar du, eta gaiaz duen iritzia ez da erabat aldekoa. Ikusi duzue, hemen ez dagoela estaldurarik, bideak txarrak direla eta itxitura ala moduz dago. Egun osoan hemen ibili behar badugu, bidezkoa izango da egiten duguna aitortzea, ez da? Izan ere, hemen dago koska. Posible alda elkar bizitza. Bai, noski, elkarrekin bizi beharko dugu, baina berme batekin. Por mucho que ya les dije yo que diru aman arren psikologikoki eragiten du honek. Pues afecta. Creemos que la convivencia elkarbizitza posible dela uste dugu, sinisten dugu, baina horrek eskatzen du zenbait ustiategik kudeaketa modu aldatu behar duela, aldaketa erraste aldera. Y protegiendo los baños de noche. Artaldeak gauez babestuta, larreak antolatuz, bideak hobetuz, iturriekin eta ganadua gordetzeko itxitura egokiekin, erabat bateragarriak izan daitezke. Yo creo que puede ser perfectamente compatible. Tiene que haber cooperación. Lankidetza eta elkarlana behar dira. Ez bakarrik Nafarroako gobernuarekin, Europakoarekin, denekin. Zer remedio, gutxienez saiatu egin beharko dugu. Erleak desagertuz gero mundua bukatuko litzateke? Baliteke. Erleak bakarrik ez, polinizatzaile guztiak dira garrantzitsuak ekosistemen osasunerako. Kontua da, horien artean, erleen lana bereziki azpimarragarria dela. Existitzen diren 20.000 erle espezieak, polinizazio guztiaren 160% arduratzen dira, eta labore eta fruituen 80% polinizatzen dute. Erleak desagertzen badira, beste polinizatzaileek ezingo dute horien leku hartu, eta ekosistemak desorekatu egingo dira. Bost urtean, planetaren egoera oso larria izatera iritsiko da zientzialarien ustez. Berrogeita 5.000 eta 300 espezie daude galbidean. Zerrenda gorri eta luze hau natura kontserbatzeko nazioarteko batasunak egiten du urtero, eta geroz eta luzeagoa da laburtzeko ahaleginak izan badiren arren. Errealitatea da, espezie gehiago dagoela arriskuan salbatu ditzakegunak baino, eta aukeratu egin behar dela. Baina zeintzuk, desagertzeko arrisku handiena dutenak, ekosistema batek iraun dezan gakoak direnak, edo probetxuren bat ateratzen diegun horiek. Espezie maitagarriak edo esanguratsuak lehen etxi izan dira noizbait itxusien kaltean, irizpide argiri gabe. Londreseko zoologia elkarteak irizpide bat proposatzen du. Arriskuan egoteaz gain,
evolutiboki desberdinak direnen alde egitea. Arraroak eta bitxiak direnak babestea alegia. Ekosistemen aberastasuna mantentzen eta areagotzen lagunduko luke horrek, bioaniztasuna sustatuz eta evoluzioari bultzadatxo bat emanez. Irizpide hori balekoa den ikusteko ordea, milioika urte itxaron beharko genuke, eta noski, denboraz, justu xamar gabiltza. Zergatik babestu behar dira espeziak? Ze arrazoi dago espeziak babesteko? Arrazoiak ezberdinak dira, bat etikoa, bizitzasaria. Eta hori bere horretan potoloa da. Mm-hmm. Ez, zein da norbanakoa, zein geagu, ez, zer bizi behar duen eta zer kesera bakitzeko. Arrazoi etikoak daude, luze, zabal, itzein halko genuke horietaz, baina bizitza bere horretan ikuste eta helburu izan behar duela edozein bizidunentzat bere baitan. Orduan, bizitza dalako aurrenengo erantzuna hori da. Eta bestetik gu sistema bizidunen parte garelako. Hau da, geure biziraupena ere sistema horren baitan dagoelako, zenbateraino gaina ez dakigunea. Hori ez da pixka bat interesatua. Ez? Alegia, guri ondo etortzen zaigulako salbatu behar ditugu ekosistemak edo zaindu bioaniztasuna. Ez dago inolako dudaik, eta antropozentrismotik nire ustez gaina hori da gaur gailentzen den diskursoaz, guretzat onuragarri edo baliagarri deneraino bakarrik jarriko dugu arreta, ez? Edo zein elementutan, kasu honetan biodibertsitatean. Horregatik diot, niretzat horren gainetik dago beste argumentu bat, eta da bizitza bera, ez? Eta besteak beste, baote dakigu gaur, balioztatzen dugun horren garrantzia biharkoa zenbaterainoko izango dan. Zenbateraino eragin dezakegun hor, eta zenbat pieza kendu ditzakegun batetik eta bestetik geure. Claro, geure biziraupena arriskuan jarri gabe hori ikusteko da. Ez dakit biziraupena arriskuan jartzen duen eta horregatik jotzen dugun kudeaketara edo kudeaketa jasangarrira, ez? Arrantza espeziak adibidez kudeatzen ditugu, zenbateraino arrantzatu, estokak eta bar jasangarria izan daiteke kudeaketa. Edo zer da kudeaketa jasangarri bat? Hori galdera ona da. Hori galdera ona da. Kasu honetan, jasangarritasuna jarri dugu espezien, beraien, esango genuke populazioen biomasaren mugetan. Hori latza da. Hortxe mugan. Arrantzatzen dugu beraien espezioen populazioen bideragarritasuna mugatzailea dan mailaraino. Antxoaren againan eretzat bada esanguratsua den adibide bat. Antxoa jatea, garai batean hemen bihurtu zen, otxoa edo hartza jatean pareko zerbait. Horrek beharko luke izan kontsiderazioa, eta orainari gara ordaintzen, oindala bi urte, hiru baino gutxiago kiloa. Aztu egin dugu hori, ez da? Aztu egin dugu, etengabe, ez daukagu memoriarik, ez daukagu, bisigua galdu gendun, sekulakoa izan zen, eta orain bisiguan egunak ospatzen ditugunean, ez dakit zerbalia bezala, prez gaudekasik egoera hortara eramateko angula. Orain arte hori izan, aisialdiko arrantza, ez da? Zego ninon ekonomia. Horren jokoan, orduan zergatik dator orain hori legeztatu arrantza, zer dago horren atzean. Erabaki hori, espezio horren bidera, etorkizunari begira, kaltegarria dela, ez dago, ez da baidan jartzerik. Kutixi garesti eta preziatua dira angulak. Zenbat eta urriago, orduan eta garestiago. Espeziak kinkalarrian dagoen seinale. Azken hamarkadetan aingira Europarraren populazioa 180 jaitsi da. Izan ere, 1980-tik 2010-era espezia 115 urritu da urtero. Naiz eta azken urtetan bere egoera egonkortu egin den, galtzorian dauden espezien zerrendagorrian dago. Hemen kontuan hartu behar duguna da aingira europearrak stock bakarra osatzen duela. Ba, gure eremuan, Europako hegoaldean, lehen 1980-1990ko hamarkadan sartzen ziren ehun angula bakoitzeko, azkeneko urtean bazartu ziren 8,8, ez? Eta basuago egon gara. Eta iparraldeko itsasoan egoera are larriagoa da, ze gaur egun sartzen dira lehen sartzen zirenaren 0,4. Azti ikerketa zentroak neurketak egiten ditu arro pilotu bezala aukeratu duen Oria ibaian, espeziaren bilakaeraren jarraipena egiteko.
aingira fase guztietan neurtzen dute, gutxi gora beherako biomasa ezagutzeko. Izan ere, biziziklo berezia du, eta ezin dute jakin zenbat ugaltzen diren. Aingirak sargazuen itsasoan ugaltzen dira. Emeek milioika arrautza jartzen dituzte ur sakonean eta bertan jaiotzen dira larbak. Larba hauek korronteen artean mugitzen dira Atlantikoa zeharkatuz, Europako kostetara iristeko. Ordurako angula bilakatu dira eta ibaietan gora egiten dute. Ur gezetan 15-20 urte ematen dituzte pisua hartzen eta handitzen. Kolorez eta tamainaz aldatzen dira, aingira zilarkara bihurtu arte. Heltzen direnean, sorlekurako itzulerari ekiten diote, hau da, sargazuen itsasorako bidaiari. Milaka kilometro ugalketa prozesua hasteko. Arrautzak errun ondoren, aingira kile egiten dira, eta ernaldutako arrautzak ondoratu egiten dira larbak jaio arte. Azken urtetan, gero eta gutxiago dira itzulerako bidaia egiten duten aingirak, eta arrazoia ez da bakarra. Orain, klima aldaketarekin, gertatzen ari dira korronte aldaketak. Hori kaltegarria izan daiteke. Gero, behin, ja errekara sartzerakoan, gehiegiko ustiapena egon da, gehiegizko arrantza, baita ere, hemen ikusten dugun bezala, batzutan presak daude, ez diotenak baimentzen errekolonizatzen erreka osoa, jeitzerakoan ere lortzen badu pasatzea. Hala eta guztiz ere pasatu behar dira zentrale elektrikoetatik, eta hori ere kaltegarria da. Europan 1,2 milioi presa daude, bat ibaien ibilguaren 400 metroko. Oztopo handiak dira angulen bidaian, ezin baitute ibaian gora egin. Kutsadurak ere badu bere eragina, eta naiz eta oroar ez dituen aingirak hiltzen, malformazioak sor ditzake arrautzetan. Garai batean Europako arroak, Asiatik ekarritako aingirekin birpopulatu nahi izan ziren. Baina horrek ere kalte egin zion bertako populazioari, izan ere, kanpoko aleek parasito bat ekarri zuten, eta bertako aingirak kutsatu zituzten. Zientzialarien ustez, aingira bizitzen ari den beherako tendentzia geldiarazteko ezinbestekoa da kudeaketa orokorra. Adibidez, Europako Batzordeak erabakita, aurten aingira karrantzatzea debekatuta egonda urtarrila eta martxoa bitartean. Eusko Jaurlaritzak berriz, angulen arrantza lizentziak banatzeko modua aldatu du, kopurua murriztu du eta kirol lizentziak profesional bihurtu ditu. Aurrera begira agindu du irizpide zientifikoen arabera ezarriko duela arrantza denboraldia. Gaur hain egoera larria denez, aholkua da arrantza etetea eta espeziaren gainean hilkortasuna sortzen duten beste faktore antropogeniko guztiak etetea baita ere. Beraz, hartu behar dira neurriak bai arrantzari dagokionez, baita ere oso garrantzitsuak habitatari dagokionez. Batez ere, presen eta obstakuloen kontua, habitateren kalitatearen hobekuntza eta, bueno, orokorrean bere habitata hobetu. Europako aingirarena eremu bakarra denez, erabaki bateratuak hartu behar direla uste dute zientzialariek. Kriterio ekonomikoak lehenesten badira, aingiraren gainbehera geldiezina izango da.
kontrasanean bizi gara. Bai. Zergatik bizi gara kontrasanean? Hori da. Zerkena maten gaitu kontrasanera. Ba interes ekonomiko, asko eta askotan. Hori hola da, baina izan beharko genuke zintzotasuneko hori esateko, eta gero matematek euki beharko luke ardura, ez? Basa bizitzaren kasuan behintzat, zein ez da inona, edo guztiona da, nahi dugun bezala begiratu alda, baina ez du jaberik. Hori onura publikoaren mesedetan kudeatzeko, eta serioski, zana, eta zientziaren baitan. Ikustet hori, ezinbestean gure ordezkari politiko eskatu beharrekoa dela. Kudeatzeko ezagutza behar da, ezagutza zientifikoa. Badugu ezagutza zientifikorik bioaniztasuna kudeatzeko? Azteko eta behin, hor esan nahi nuke, herri honetan falta deula, falta dugula, biodibertsitatearen zentro nazional bat. Horrek asko lagunduko liguke argazkia bere osotasunean ikusten. Gabizelako leku jakinei behira eta leku horretan dauden segurazko elementu batzui baino begiratzen. Eta esan dut, bizidun ona sistema da. Badaukagu ezagutza nahikorik, erabaki batzuk hartzeko agian, bai beste batzuk segurazko ez. Eta daukagun ezagutza apur hori ondo erabiltzen dugu. Erabili behar dutenak edo erabakiak hartu behar dituztenak. Biztan da, hoien baita, ezagutza horren baita meintzat ez direla hartzen erabaki asko eta asko. Jarraitzak egu, atzera begira ere, erabaki asko hartu izan dira, jakinda hoien eraginak izango zirela espazio batzuntzat oso kaltegarriak. And it is adopted. Honi lotuta hau da urretik, onartu dute Europan natura berreskuratzeko lege bat, lege potolo bat ez da, eta helburuak oso ambiziotsuak dira. Postu egin behar dugu? Postu egin behar dugu, asko, gaina, baina nik eskada daukat nola ari garen ulertzen berreskurapen hitza. Hau da, leheneratze hitz horren esan nahian dagoen ere ustez hemen koska. Hori ari ote garen irudikatzen naturak berak, bideratuko ditu naturalizazio prozesuetik, edo dan guk geuk irudikatzen ditugun ekosistema horietara bultatzeko esku hartze etengabe bat. Bukatzeko azken galdera beti izaten da, urrutira begirakoa ez da, zein izan behar luke helburuak? Oreka lortu daiteke, ez gu barruan hartuko gaituen ekosistema natural bat, posible da? Ba nik hemen esango nuke, posible izan behar du. Bukere bizitza jarraitu behar dugulako, posible izan behar du. Kontua da, hemen izan beharko genukera, horren zuhurtzia printzipioa lehenetxi beharko genukela nire ustez gauza guztien gainetik. Eta eraldatu gure ingurunea, momentuan ezinbestez behar dugunera ino. Ahaldela berreskuratuz ahaldugun guztia. Nik uste hori dela ekuazio posible bakarra herri honetan, jende asko bizi gara oso lurralde txikian, ezinbestean eraldatu behar dugu, gure espezie bat gara geure ingurunea, baina horretan izan beharko genuke oso zuhurrak, eta beraz eraldatu ezinbestekoa den hori, eta ez artifizializatu beharrezko ez dugun ezar. Eta espazio eman prozesu naturalei. Gizaki erdigunean ez, bizitza erdigunean, beti. Hori da, guk ulertu sistema bizidunen parte garela, ez helburu. Beraz, sistema bizidun horiek ahalik eta gehien, konplexutasun maila handienera eramaten lagundu. Horrek esan nahi dugu, atera behar dugula, begirada horre edo garapen eredu horren erdigune horretatik. Ezin dugu, helburu izan. Oso ondo, oso interesgarria. Itziber, eskerrik asko. Zuei. Etzen, gure asmoa gaurkoa saio ezkor bat izatea, baina errealitatea gordina da, eta hala erakusten dute datuek. Espeziak desagertzen ari diren erritmoa edo tasa, mila aldiz handiagoa da orain, azken 60 milioi urtetan izan den tasa naturala baino. Gertatzekotan elitzateke izango, gure planetan gertatzen den lehenengo desagertze masiboa. Aurretik beste 5 izan dira, eta guztietan biziak bere bidea egin du. Gizakia desagertzeak ere ez du esan nahi lurrean bizirik geldituko ez denik, baina noski, irautea komeni zaigu, eta ez historia bihurtzea, dinosauroak bezala. Honek guztiak badu alde on bat ere. Saioan esan dugu, baina komeni da gogora ekartzea. Arazoaren parte gara, baina konponbidearen parte ere bagara. Datorren astera arte, agur!